Historia honek kontatzen du, bazala behin gizon bat, izugarri aberatsa zana. Dirua ez zeukanola, barra. Eta aberatsa izateaz gain, gizona honek izugarrizko grina sexuala zeukan. Hori ere, barra, grina sexual hori. Goiz baten, gizona hau, esnatu zen, bere ondasun guztiak gurtzen zuen jainkosari emateko desioarekin. Eta hala, etxetik irten zen, eta bere ondasun guztiak jainkosari eramatera joan zen. Bertan, bera jainkosa hau gurtzeko eraikita zegoen tenpluraino joan zen. Eta bertan, belaunikatu zen, eta bere errespetua adierazi zion jainkosari. Eta jainkosa honek, gizonaren ondasun guztiak hartu zituenean, esker honez, 3 txotx intzentsu eman zizkion. Eta esan zion, intzentsu txotx bakoitza piztu ezkero, desio bat eskatzen bat zuen, egi bihurtuko zela. Eta hala bueltatu zen gizona, bere herrirantza, bere ondasun guztiak jainkosari eman, eta 3 txotxekin eskuan. Eta etxera bueltan zijoala, herrira bueltan zijoala, ezkontza batekin topo egin zuen. Eta herrian, ezkongaia, neska, ederra, bere zetarik ederrenekin jantzita, bitxirik bitxienekin napailuta. Eta neska horren inguruan, beste neska pilo bat, bere laguna, 40 inguru gutxi gora bera. Eta gizon honek ikusi zituenean guztia, begira, belitu zitzaion, eta batari begira, bestiari begira. Eta hala, piztu zuen, lehenengo txotxa, eta eskatu zuen, txortan egin nahiko nuke, guztiekin batera. Eta momentu hartan, zakin tente pilo bat hasi zitzaizkion irtetzen, besoetan, hanketan, sudurraren puntan, kopetan ere bai beste bat. Eta neska hauek ura ikusi zutenean korrikasi ziren espantuka oihu baten. Eta gizonak bigarren intzentsu txotxa piztu zuen, eta eskatu zuen, desagertu daitezela guzti hauek, guztiak. Eta organo guztiak desagertzen hasi zitzaizkion, guztiak. Eta hala, gizonak 3. txotxa piztu behar izan zuen, eskatzeko hasieran bezala gelditu zedin. Eta hala itzuli zen herrira gizon hau, bere ondasun guztiak, bere aberastasun guztiak jainkosari emanda. Eta jainkosak oparitutako 3 txotxa, 3 desioak disfrutatzeko aukerarik gabe.